Lazkao txiki. Telesail honetan ikusiko duzuena ez da egiegia. Ez da asmakizun hutsa ere, bitarteko bata. Lazkao txikik bere buruaz eta bestek hartaz esandakoak hartu ditugu kontuan, eta baita bertsolariek, gai jartzaileek, adituek eta zalek zabaldutakoak ere heroi mitiko bat sortzeko. Hau ez da biografia bat beraz, hartatik badaukan arren. Hau opari bata Jose Miguel Iztuetak eskainia. Umetatik hasi eta hilarterainoko bere tristurak eta pozak kontatzen dituena. Hainbat herritan ume txiki bat hurbiltzen zitzaizunean, eren neurrian jartzen zenekin eramaitakor xumean. Txiki izenez, txiki gorputzez, haundia maitasunean, ta haundiago bilakatuko zara etorkizunean, zure txikitasunean. Kau, gure etorri gaitu pa ataungo kaletik mendi punta honta. Hemengo, ketzegite libertitzen. Ze, ez aldezu ezue dantza egin behar. Bai, dantzan bai, baino hemen nez. Gu ketzeki hau libren. Zuen nola gizue bat dantzan, estalin? Ez harri jo txikie, guk lotun eite jau. Ze uste, guk kaletara gaituk. Gu kala itzen diau dantza ataunen, zeiru itzen zaik. Iona hemen, ta ikusi nola egin behar dan. Guk erakutsiko jau. Nik ezin diat. Kaixo. Ikusi aldek, oso errexek. Bai, eta hurrengoa biok eskatuko jau dantza, txikie. Ez lagunok, ezinezkoek, nik ezin dia dantza lotuan egin. Ze kristo geho, ez aldauzkek bibesota bianka. Zatio ez tepa ingo dantza lotun. Oso altu itun eska guztik ez alde ikusten. Eta ni... Horrek ez dik importa, ikeldu gogor! Ez dutu fuerte! Baina neskak ez ditek nekin nahi? Zer diok, txikie? Ta saiau be, nolak ikikoi? Ni izan txikiegien hau neskapuska hau entzako. Lasai, nik erakutsiko iat dantzan. Ze, egingo algenduke. Gugari gaitu. Elkarrekin nahi deu ordea. Nola, elkarrekin? Mutil bakarrarekin? Guk ezaldiago mutil bana merezi. Behi dau, mutil bana daukezu eba hemen. Bai? Ta, non daukek ba, laguna? Lotxati jamarra data. Olako txikie gelditu da. Lotxatie? Lotxatie hau aseri aurpegi horrekin? Lotxagabe galanta izango aizi, txikie. Hau bertsolarie da. To, bertsolarie gainea? Lotxagabe ikaundinako jatxegizate ituk inguru hauetan.
Bueno, tia gaztek, egingo aldezue gukin dantzan. Bertsolari txikien etzat. Ikeldu ondo neita, utzi hankak libre, haitu? Aizaki txikie, ez aldakik neska bati behar dan bezala heltzen. Bai, Bertsolari, oso ondo indek dantzan, enauk zapaldu. Ta zemuz portado ba ne laun txikie dantzan. Oso ondo haitu duk, enaik bate zapaldu. Ta, zeatik eitendek baparre oain? zea, ik earki asko zapaldu naun bani. Zer? Ez diatu uste. Bai, earki zapaldu naun politxorrek. Gezurretan nari haiz. Niko sondo zekiat dantza lotun, bate zapaldu be. Aizan, dantza lotun, zapalduta egiten den gozona. Zer dio honek? Zapaldu zer! Hori... Jesus! Ne. Zorionetxe ondako denoi, oles egitera gatoz. Etxerik etxe ohitura zarra, aurten berritzeko asmoz. Ez gaude oso aberats diruz, ez da ere oinetakoz. Baina ez da risano gabiltza, da kanta nahi dugu gogoz. Otsailaren laugarrena da gaur Santa Ageda bezpera. Ohitura zarrak orde asmotan, gabiltz urtetik urtera. Izar argi, Entzun zaiguzu gure otoitza, Santa Ageda maitea, zure laguntzaz behartu eta gutaz erruki zaitea. 1930 eta laugarren urtean. Hemen kantuan ari gara gu, Larraizko auzo partean. Santa Ageda ta Izar argi, gaur entzun gure hizkuntza, trantzestuan arrendaren egin. Eskerrik asko etxea launtzea tio. Gaintza etzeon oso mendine, kontu intzan ni Lazkaumendiko muturren bizi naizela. Horropozaki! Nola dek izena? Jose Miel, Oso izen politadek. hoxe, eta ik nolauken grazie. Ana, Ez den itxusie. ez tala itxusie, oso politedek. Ire oso politeiz. Aizak oso bertso politek bota dituk. Hortan saiatzen haun. Ba, bertsoa botatzen babiak nei, musu bat emango diat, Jose Miel. Hemen bizineok. Bani joan, urrengo arteana.
Baina, zaldek ba, musu ematea nahi. Bai, hoixe nahi detela musu ematea, jakine. Orduan, bota idak bertsoa. Bertsoa, hortaz ez dinat musuei nahi. Eztek nire musuen nahi, Jose Miel? Ez dinat olako musurik inola ere nahi. Nolako adek baik nahi deken musue? Kariñokoa, eta ez pagokoa. Ondo azkar nahi dituki kariñok. Aizan, ike aurrenekotik eskatu didan ba bertsoa? Aizak, ez dituk gauza bera musue eta bertsoa. Nolako bertsoa eta nolako musue den? Ara, olako gozo aldek ba, ire bertsoa? Nere bertsoa, ire musuenekoa baen? Halakoik! Aurreneko neskalauntze izango eta azze sigentzik? Zeatik ez diok bertsoa bota. Musu eukau. Iez hau ondo ganbaratio. Musuek hartzen dik, motel. Talago neskabuskea. Aurrenak bigarrena ekartzeik, txikie. Eta bigarrenak xirri, Musue, musutruk eman behar dek. Bestela, ez dek sekula benetako musue. Musuak behar omen du bertso baten lana, enaiz arrimatuko berriz horren gana. Musua nuke nahi ordainez emana, bertsorik gabe joan da gaintzakoana. 4 puntukua botaek! Benetako bertsolari eaiz! Abalineko Jose Miel, ipai, ikarrotu behar ditu bazterra gorratio. Aizak, hau ospatu beharra zeok. Oantxe, bai, oantxe behotu behar dio beharki musue. Nola ibili zera herriko pestetan. Hemendik hasi behar aldegu izketan. Horribili gera de herriko plazetan. Kalabazik ez baizan eginaz dantzetan. Zenbat astote daude Goierri osoan. Galdera egin dezu modu erosoan. Batzuek urrun daude besteak auzoan. Hemen hiru gerazu sartzeko kasoan. Bertso bat bota jozu zure buruari. Ezagutzen det eta erreza da hori. Mutil txiki txikia koloreak txuri. Arkume jaio berri txiki bat dirudi. Baratxurian zera txikia eta fina. Horregatik askok du ikusi ezina. Zea dituko nuen zegoen jakina. Haundik nola luzitu gu haundi bagina. Ta? Arkiari gaitxukude, Jose Miel? Bai, zuek ondo aizeate. Ez aizke jauko, dantza saioa erra indek gaurre. Txiki, bai baino eskasa ez, Mekaure, ineok. Zoazte zuek azkenekoa dantzatzera. Nik eseri egin berdiat eta.
Iepa! Ara, Bera da? zuatzea. Musurik eskatzen ez duen hori? Zer? Eskau ematen dakinekin gustatzen zain nahi. Bai, arrazoi dezu, tristea da esken ibili beharra. Orduan, permisoik eskau utziko aldiazu ezuei musu ematen. Guk zea eskau behar dizugu, mesedea eskau nahi dizugu. Urruti bizigea eta lagunduko bazenigu? Nekautan hau baino, ukatzea ez da txukune. Horra pasaki! Ez aldizu beldurrik ematen mendin ilunduta bineskekin. Zein behar diazue bazuen nahi? Beasaingo mutil guztiei, beldurra ematen die guri laguntzeak. Egie, kalekumek ez dareta mendin oituk. Ez daude oituk baserritako zakorrak usatzen. Ara, hemen dugu santua, etxe berritxoko zakurra. Bai, lehen gonkosk egin zion miel Josei. Ez da hori oso azio santua. Oso valientea zea, Jose Miel. Beasaingo mutilek ez dute gurekin etorri nahi izaten. Zakur horrea, tio, lazkau mendin badare handigok. Hemene bai, hemene badare handigok, Jose Miel. Hau aingerua da, arrondoko zakurra. Gui ez diu sekula ez errin baina Antonio Mariri. Iturdi erdiek enduzion lehengo neguan. Tampoko inoru saitzen badu, gaiztotu iten da. Lehen santua eta oin berriz aingerua, zerun erdin bizizeatezuek. Eskerrak zulezkau mendin oitua zauden zakurra hondikin. Aingerua, hau etxera! Segi engerua, Jose Miel gure laune da. Bai, ez haundezu zakura hundien beldurretzeala. Jakintzazu hemen digora ez diula sekula inor laundu. Horrea tio etortzen gea biok batea eta ez mutilbana hartuta. Hemen digora inor nahi ez dulako. Eta guke, ez tegulako inoiz bakarka iten hemendik etxerakoa. Ez da egun argize. Baina hemendik aurrea, zurekin etorriko gea igandero. Bai, zuk ongi ez haundezu lazko mendin jaioa zeala. Zer dauke ba, hemendik bidek, inor nahi ez izateko. Hemendik gorako bidean deabrua da, hola, arratxoko zakurra. Deabrua? Bai, Jose Miel, eta bere izenaren jabe dena, harrika eta makika pasa behar izaten deu beti handik. Gaiztoa eta hundie da, eskunintzin koska lengo asten, aitari, belarri ejantzion. Eta nei astaletan utzi zizkidan letaginen zulok. Baina badau sistema bat zakurga historika undina apaltzeko. Bai? Bai, zuk ez aldezu sekula entzun Jose Miel zer dan zakurga historika undina apaltzen dona? Ez? Zakurga historika ondina apaldu eiten da, amorratua badau ere, gizon bat azaltzen zaionean larru gorritan. Sí? Jose Miel, eskertu behar dizugu onaino laundu izana. Bai, guk eskaube emango dizu Jose Miel. Haure indianik, jantzita banengo galtzazarpatik helduko zidan. Baina oain naizena baino kilo gutxioko utzi berniok zakurtzarrorek heltzen bait. Jantzita lasterka baten aldeitea izango egonena. Hoixe ingoit.
Neska igurruti engoitu noski, eta eniotek ikusiko. Luzeate, arropa bueltatu edo bertxok egingo izkitzuet!